Kaixo, Ane. Ara, kaixo, Mikel. Zer, ikasten ari zara? Ikasten, haitzera. Denbora pasa. Tira, egia esan, oso liburu interesgarria da, Ia, utzi ikusten? Berriz Zentauro, Katixa Agirre. Bai, Katixa Agirre ezaguna da, ezta? Bai, asko gustatzen zait bere estiloa. Pixka bat frikia da. Bazarete bi orduan. Bai, eta harro gainera. Eta, zer kontatzen du ba? Historio futurista bat da, baina ez dizut gehiago kontatu nahi. Bukatu eta gero pasako dizut eta irakurri. Konforme. Aizu, eta gitarra? Zergatik ekarri duzu? Gero lagun batzuekin geratu nahi zentxeatzeko. Klasetik atera eta zuzenean joango naiz. Horregatik ekarri dut. Zein bidia. Zergatik? Musika asko gustatzen zait, baina ez dakit musika tresna bat jotzen. Tira, saiatzen baztara ikasiko duzu. Ez dakit ba. Mikel, Zer? joko duzu abesti bat gitarrarekin? Zer? Orain hemen? Bai, mesedez, mesedez. Ez da erotuta ere, ez da lotxa. Favorez. Ez, Ane, ez dut joko, ahaztu hori. Lastima. Utziko diazu niri jotzen? Zuk ez dakizu gitarra jotzen. Badakit, baina probatu egin nahi dut. Tira, hartu. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo, aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo. Mil esker, begira, Mikel, eskaini dut dire lehenengo kontzertua.